Buktegiko podcastak. Ongi etorri Xerezaderen Artxiboa literatur podcastera. Podcasta hau egiten dugu Saioaga Bikagoge Askoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Guk bezala, zuk ere uste baduzu munduan gauza gutxi direla hain atseginak nola ipuin on bat patxada zentzutea, gera zaitez gurekin, eta prestatu munduko kontakizunik bikainenez, euskaraz gozatzeko. Gaur, Xerezaderen Artxiboan, Masetto de Lanporekioren ipuina, Dekameroia liburutik hartua. Egilea, Giovanni Boccaccio. Itzultzailea, Matias Mujika. Giovanni Boccacciok 1351 amaitu zuen Dekameroia. Izurrite beltzak Florentzia astindu ostetxoan, alegia. Eta izurrite beltza da, hain zuzen ere, liburuaren markoa. Gaixotasun horretatik iesi, 10 gazte, 7 emakume eta 3 gizon, mendialdeko bila batean gorde dira. Elkarrekin pasatu beharko duten denbora nolabait arintzeko, gauero elkarri ipuinak kontatzea erabaki dute. Gau bakoitzean, taldeko kide bat izango da erregea edo erregina. Hau da, berak erabakiko du zeri buruzkoak izango diren taldekideek kontatuko dituzten istorioak. Denetara, 10 gau igaroko dituzte ipuin kontaketan, hortik liburuaren izena. Dekameron hitzak grekoz 10 egun esan nahi baitu. Etxean 10 lagun bilduta daudenez, denera 100 ipuin kontatuko dituzte. Ipuinez egindako ipuin handia dugu beraz Dekameroia. Maitasuna, zuhurtziaren abantailak eta fortunaren goraberak dira ipuinen gaiak. Erdiaroko literaturako idealizazioetatik urrun, Dekameroiko pertsonaiak arruntak dira. Ugariak dira lapurrak, iruzurtiak, adulteroak. Gizakien ikuspegi profanoa da nagusi, eta maitasuna, bereziki maitasun zentzuala, mundua mugitzen duen motorea. Kanpoan izurriteak gizakiak akabatzen dituen bitartean, lagunarte honetako istorioetan, bizi posez eta sentsualitatez betetako jardin bat loratzen da. Erdiaroko balioei burle egiten dien bezala, Dekameroia guztiz antiklerikala da. Elizgizonen izeka azaltzen da nun nahi, eta horregatik, eta sexua naturaltasunez deskribatu eta goraipatzeagatik, inkisizioak liburu debekatuen zerrendan sartu zuen, baina dirudienez oso liburu estimatua izan zen elizgizonen artean. Dekameroiak ikaragarrizko eragina izan zuen Europako literaturan. Esate baterako, haren hildotik eta egitura bera erabiliz, Nafarroako Margarita erreginak Heptameroia idatzi zuen frantsesez. Maitasun, sexu, infidelitate eta pikardiaz betetako 72 istoriok osatua. Dio Boccacciok Dekameroiaren hitzaurrean, erruki diela emakumei, ez baitute ez askatasunik sentitzen duten adierazteko, ez libertaterik gizartean beren giza ibiltzeko. Etxean gordeta egotera kondenaturik, maitasunaren naigabeak jotzen dituenean, ez dute iezpiderik. Gizonek ordea, diosku Boccacciok, bihotzeko minak gozatzeko modu asko dituzte. Paseoak, eiza, arrantza, jokua, irakurketa, zetreria. Emakume maiteminduei eskaintzen die beraz Boccacciok bere liburua, aholkuren bat agian eta divertimendua behintzat emango dielakoan.
Guk ez diogu trabarik egingo autorearen borondateari. Eta entzule guztiei, baina bereziki, Andre maiteminduei, eskainiko diegu gaurko atala. Gaur, Xerezaderen artxiboan, Bokatxoren Dekameroitik hartua eta Matias Mujikaren itzulpenean, Maseto de Lanporekioren ipuina, 3. gaueko lehenengoa, nun kontatzen baita, nola Maseto de Lanporekiok mutuarena eginez lortu zuen emakumeen monastegi batean baratze zain sartzea, eta nola moja guztiak lehiatu ziren berarekin oheratzera. Dama txitederrak. Makina bat gizonek eta emakumeek, eroa lehenak, errazegi uste izaten dute ze neska gazte bati buruan oial zuria edo soinean abitu beltza jarri orduko, bertan emakume izateari utzi eta emakume gurariak ez dituela ja sentitzen. Moja egitean arrizko egin balute bezala. Eta beren uste horren kontrako ezera ditzen badute, haserretzen dira naturaren kontra bidegabe handia eta kriminala egin balitz bezala. Pentsatu edo burutan hartu gabe zer gertatzen zaien beraiei, nahi dutena egitea libre dutelarik. Libertate horrek espaititu asetzen. Eta kontuan hartu ere gabe, ze indar handia duten aiziak eta tentazioek. Eta beste makina batek ere, errazegi uste dute, nekazariei, aitzurrak eta palak eta jantzakarrak eta bizimodu deserosoak, erabat kentzen dizkietela haragiaren desioak, eta erabat lakasten diela, bai adimendua eta bai asmamena. Nik ordea, nahi nuke, erreginak horrela agindu baitit, eta egin digun proposamenetik atera gabe, ipuntxo baten bidez argitu, zeinen oker dauden horrela uste dutenak. Gure eskualde hauetan, bazen eta bada gaur ere, emakume komentu bat bere santutasunagatik oso famatua. Ez dut izena aipatuko, bere fama den mendrena ere ez gutxiagotzeko. Hartan, aspaldi ez dela, 8 moja eta abadesa bat bizi ziren. Dena gazteak. Eta behin, beren jardin ezinago ederreko baratzea lantzen zien gizontxo prestua, bere soldatarekin kontent izanez, eta mojen administradoreari kontua eskatuta, Lanporekiora itzuli zen, bere jaioterrira. Han, alaiki errezibitu zutenen artean, bazen nekazari bat gaztea eta sendoa. Eta nekazaria izateko, ederra, Maseto izenekoa. Hark galdetu zion ba, non egona zen hainbeste denboran. Gizon prestuak, baitzeritzan Nuto, kontatu zion, eta Maseto hark galdetu zion ze lan egiten zuen monasterioan. Horri Nutok erantzun zion. Han daukaten baratze handi ederra lantzen nuen, eta horrez gain, aldian behin basora joan egur bila. Ura atera eta antzeko lan txikiak egiten nituen. Baina, monjekain soldata txikia ematen zidaten, non osta nuen dirua galtzak erosteko. Eta gainera, mojak dira denak gazteak eta nire irudiko, deabrua gorputzean dutenak, ezin baita ezera gustuko egin. Are gehiago, behin edo beste, baratzean ari nintzela, batek esan zidanean. Jartzazu hausemen, eta beste batek, jartzazu hausean. Eta beste batek aitzurra eskutik kendu, eta esaten zidan. Hause ez dago ba ongi. Hainbeste naskatzen ninduten, non lana utzi eta baratzetik alde egiten nuen. Eta horrela, hau zela, ura zela, enuen gehiago gelditu nahi izan eta hemen naiz.
Eta bide batez, haien administradoreak esan zidan, inor ezagutzen banuen lan hartarako onzenik bialtzeko. Eta nik ala agindu nion. Baina, Jainkoak errainak zainduko aldizkio, nik ez baitiot inor lortu ez bidali behar. Nutoren hitzak adituta, izugarrizko gogoa jarri zitzaion Masetori moja haien artean egoteko, goitik bera urtzeraino. Nutoren hitzetatik igartzen baitzion, han berak nahi zuen zerbait lortzeko bidea izanen zuela. Baina antzeman zion ez zuela lortuko Nutori ezer esaten bazion, eta hortaz, ze ongi egin duzun etxera itzulita. Zer da ba, gizon bat emakume artean. Hobe bai, deabru artean ere. 7 6 alditan, berek ere ez dakite zer nahi duten. Baina gero, solas abukaturik, Maseto hasi zen mojekin egon ahal izateko bideak bilatzen. Eta bai baitzekien ongi trebatua zegoela Nutok esaten zuen lan klasean, ez zuen beldurrik hortik utz egiteko. Baina bazekien ez ziotela harrera onik eginen gazteegia eta ederrekia izateagatik. Horregatik, gauza asko pentsatu ondoren, imaginatu zuen. Tokia hemendik oso urruti dago eta inoken nau han ezagutzen. Mutua izateko itxura egiten badut, seguro ongi hartuko nautela. Eta ideia hori gogoan, aizkora soinean harturik, inori esan gabe nora zijoan, pobre baten itxuran joan zen monasteriora. Eta ara iritzi eta sartu zen, eta kasualitatez, administradorea topatu zuen patioan. Eta hari keinuka, mutuek egiten duten bezala, jatea eskatu zion Jainkoarren, eta adierazi zion berak moztuko ziola egurra, behar bazuen. Administradoreak gogoz jatera eman, eta ondoren zenbait enbor jarri zizkion aurrean. Nutok ezin moztu izan zituenak. Eta hark, izugarri sendoa baitzen, berehala pikatu zituen hondarreraino. Administradoreak orduan, basora joan behar baitzuen, berekin eraman zuen, eta han egurra mozteko esan zion. Ondoren, astua aurrean jarrita aditzera eman zion etxera eramateko egurra. Masetok ederki egin zuen, eta hortaz, administradoreak zenbait egunez zeuki zuen behar zituen gauza batzuk egiten. Harik eta halako egun batean, abadesak ikusi eta administradoreari nortzen galdetu zion arte. Eta hark erantzun zuen. Andrea, gizagatxo mutua eta gorra da. Orain egun batzuk limosna ezke etorria. Nik lagundu diot eta behar ziren egiteko batzuk eginarazi. Baratzea lantzen baldin badaki eta gelditu nahi badu, uste dut zerbitzu ona eginen ligukeela. Norbaiten beharra baitugu, eta sendoa baita, eta nahi duena egin baitezake. Eta gainera, zure gazte horiekin broman ibiltzeko kezka gutxi zenuke. Eta abadesak horri. Hori egia esan duzu ala Fede. Galdei esaiozu baratzea lantzen badakien, eta egizu eginala geldiarazteko. Pare bat galtza xarreman, kapote zaharren bat, eta balakazazu, zaindu, emaiozu ongi jatera. Administradoreak esan zuen alaxe eginen zuela. Maseto etzen urruti, patioa eskobatzeko itxura egiten ari. Hori dena entzuten, eta pozik zioen berekiko. Hor barna sartzen banauzue, egundu ez bezala, landuko dizuet, bai, baratzea. Orduan, administradoreak ikusi zuelarik ederki lantzen zekiela, eta keinuka galdetu ziolarik angel ditu nahi zuen, hark ere keinuen bidez erantzun zion, nahi bezala eginen zuela. Eta baratzea lantzeko agindu zion, eta egitekoak jarri. Ondoren,
Monasterioko beste lan batzuen atzetik joan zen, Masetoan utzita. Eta baratzen lan hartan, eguna joan, eguna etorri, monjak hasi zitzaizkion zirika eta adarra joka, mutuekin maiz egiten den bezala. Eta munduko hitzik krudelenak esaten zizkioten. Ustez, hark ulertzen ez ziela. Eta abadesari, inondik ere uste baitzuen mutuak mingainik ez zuen bezala, bustanik ere ez zuela, ez zitzaion ezer inporta. Orduan, egun batez, Maseto asko lan egin eta atseden agartzen ari zela, bi mojatxo gazte, baratzetik paseoan, hurbildu ziren Maseto itxuraz lo zegoen tokira. Eta haietako batek, ausartxeagoak, besteari esan zion. Sekretua gordeko didazula uste banu, kontatuko nizuke, maiz izan dudan pentsamendu bat. Agian zuri ere balioko lizukeena. Eta besteak erantzun. Esan zazu konfiantzarekin, zaude seguro ez diodala inoiz inori kontatuko. Orduan, ausartori hasi zen. Ez dakit erreparatu diosun nola gauzkaten vigilatuak, eta hemen ez dela gizon bakarrik ere sartzera atrebitzen, non ez den administradorea, zaharra baita, eta gero mutu hau. Eta askotan aditu diet ona etorri diren andre askori. Munduko gozotasun guztiak, utza direla, emakumea gizonari batzen zaionean sortzen den gozotasunaren aldean. Horregatik askotan gogoratu zait, mutu honekin proba egitea, ia egia den, ezin baitugu beste inorekin egin proba, eta hura munduan denek eta hoberena baita horretarako, espailezake naita ere ezer konta. Ikusten duzu nola den gaxte tontua, zentzua sartu baino lehen handitua. Pozik arituko dut, zer iruditzen zaizun hau. Aiene, esan zuen besteak. Zer diozu, ez aldakizu jainkoari, eskaini diogula gure birjintasuna. Bah, esan zuen besteak. Zenbat gauza egintzen zaizkio egunero jainkoari, eta bakarrik ere ez konplitzen. Guk eskaini badiogu, iraditzala beste bat edo batzuk agindua konplitzeko. Eta lagunak orduan. Eta izorra gelditzen bagara, zer gertatuko da? Orduan besteak. Etorri baino lehen gogoratzen zaizu gaitza. Hori gertatzen denean, orduan izanen da denbora hartaz pentsatzeko. Mila modu izanen dira inoiz ezer jakin ez dadin, geuk ezer esaten espadu. Hori aditurik, besteak, bere lagunak baino are gogo gehiago baitzeukan, gizon bat ze animalia klase den probatzeko, esan zuen. Konforme, nola eginen dugu? Eta besteak. Ikusten duzu arratsaldeko 3 jotzeko daudela. Uste dut, gure mojalagun guztiak, lo daudela gu ezik. Begira dezagun baratzean ia inor dagoen, eta inor espadago, aski izanen da mutila eskutik hartu, eta horrako etxola horretara eramatea. Non bera euritik babesten den. Eta han, gutako bat arekin barnean dagoela, besteak guardia eginen du. Mutila tontoa da erabat, eta nahi dugun bezala eginen du. Masetok hitz horietatik dena aditzen zuen, eta obeditzeko prest, haietako batek hartzea besterik ez zuen espero. Hortaz, soko guztiak ongi arakatu ondoren, eta inondik ere ezin inok ikusi zituela konprobatuta, solasa hasi zuen mojak, Masetori hurbildu, esnatu, eta Maseto berehala zutik jarri zen. Orduan, mojak, lastantzu eskutik hartu, Masetok barre tontua egiten zuen bitartean, eta etxolara eraman zuen,
non ez zion Masetori gehiagitan eskatu behar izan, berak nahi zuena egiteko. Eta lagun leiala baitzen, nahi zuena izan zuenean, besteari utzi zion lekua, eta Masetok, beti ere tontoarena eginaz, gustua eman zion hari ere. Eta hortaz, aldegin aurretik bakoitzak behin baino gehiagotan probatu nahi izan zuen mutuak nola egiten zuen zaldiz, eta ondoren, bien artean solasean maiz esaten zuten gauza gozo ederra zela hura. Jendeak esaten zuen baino gehiago ere bai. Hortaz, ordu egokiak aprobetxatuz, joaten ziren mutuarekin dibertitzera. Gertatu zen egun batez, haien lagun bat, bere gelako lehiotxo batetik kontuari antzemanik, beste biri erakutsi ziela. Eta lehenbizi pentsatu zuten abadezari salatzea. Baina, gero, iritzi aldatu eta elkar adituta, Masetoren saileko parte bat hartu zuten, eta haiei, gainerako hirurak ere erantzi zitzaizkien, hainbat bidetatik eta hainbat unetan. Azkenik, abadeza, gauza horietaz oraindik konturatu gabea baitzen, bero handiko egun batez bakarrik baratzean zebilela, Maseto topatu zuen, zeinak gauean gehiegi zaldi zibilita, leher eginda gelditzen zen eguneko edozein lanekin. Luze, almenondro baten itzalean etzan dalo. Eta haizeak aurreko arropa jasotzen baitzion, dena agerian zeukan. Ura ikusirik, Andrea abadezari, bere burua han bakarrik ikusita, bere mojatxoei bezalako gogoa jarri zitzaion, eta Maseto esnaturik berekin eraman zuen gelara, eta han egun askotan euki. Ordu arte besteengan deitoratu zuen gozotasun hura behin eta berriz probatuz, gainerako mojen atzekabe handirako. Maseto espaizitzaien etortzen, baratzea lantzera. Azkenik, abadezak bere gelara itzultzen utzi eta oso maiz deitzen baitzuen etortzeko, bidezen baino gehiagoko partea hartu zarengandik, Maseto, hainbeste emakume ezin azerik, konturatu zen bere mututasunari eusten bazion kalte handia etortzen ahal zitzaiola. Hortaz, abadezarekin zegoen gau batez, mingaina askatu eta hasi zen esaten. Andrea, fama da oilar bat dazki dela 10 oilorentzat, baina 10 gizonek doi eta nekez ase dezaketela emakume bakarra. Eta nik berriz 9 eman behar kontentu. Ezin nuke inolako moduz iraun. Are gehiago, orain arte egin dudanak, ezer egiteko gauza ez naizela utzi nau, asko naiz gutxi. Eta hortaz, edo jainkoaren bakean joatera usten nauzu, edo konponbideren bat bilatzen diozu kontu honi. Andreak, ustezko mutua hizketan adituta, erabat trublaturik esan zion. Hau zer da? Esan zinen ba mutua. Andrea, esan zuen Masetok. Hala nintzen, baina ez jaiotzez, baizik eta hitzak enduzidan gaitz baten ondorioz. Eta gaurko egunean, lehenbiziko aldiz sentitu dut bihurtu zaidala hitza, eta eman ala esker ematen dizkiot hortaz jainkoari. Andrea abadezak sinetzi, eta galdetu zion zer esan nahi zuen, 9 kontentu ematen ziola esatean. Masetok esan, eta abadezak orduan, ulertu zuen beste moja guziak bera baino azkarragoak zirela, eta hortaz, emakume argia baitzen bera ere, Masetori joaten utzi gabe, erabaki zuen bere mojekin konponbidea bilatzea kontu honi, Masetok monasterioaren izen ona ez ikintzeko.
Eta nola egun haietan administradorea hila zen, denak konforme jarrita, denek agerian deklaratu zuten eskutuan egin zutena. Eta erabaki zuten, Masetoren poz handirako, inguruko jendeari sinetzaraztea, beren otoitzera monasterioko zaindari zen santuaren merezimendui esker bihurtu zitzaiola Masetori hitza. Eta hortaz, administradore egin zuten, eta ongi eraman alizateko moduan banatu zizkioten lanak. Eta nola lan horien ondorioz, fraidetxo asko sortu ziren, hain diskrezio handian eraman zuten kontua, non inok ez zuen ezer jakin, abadesa hiltzen arte, Maseto zahartua zela eta etxera itzuli nahi zuenean. Eta hori jakin zenean, gogo honez eman zioten baimena. Hala bada, Maseto, zahartua, aitatua eta aberastua, bere umeak ezteko lanik ez gasturik bere gain ez zuela, bere gaztaroa ongi aprobetxatu ondoren, behin aizkora soinean zuela ateratako herrira itzuli zen. Zioela, Kristok horrela tratatzen zuela, koroan adarrak jartzen zizkiona. Xerezaderen artxiboko beste atal bat entzun duzu. Gure doinua da Charleston Behind the Attic Door, Dance of the Winds taldearena. Efektuak Freesoundetik hartuak dira. 3 www.freesound.org. Podcast hau egiten dugu Saioaga Bikagoge askoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Mila esker gurera hurbiltzeagatik. Gustura egon bazara, etorri hurrengo batean berriz ere, Xerezaderen artxiboa literatur podcastera. Laster arte!